es la eskema esurtia hori egin duzuna. Nik uste dut egiazko nahiko errealitatea nahiko ondo irudikatzen duen eskema dela. Badira beste ezaugarri batzuk, baina oraintxe bertan Grezian gertatzen ari dena, Italian beste era batean gertatzen ari dena, eta Espainian gertatu daitekeena erreskaten eta troika eta guztia, literatura guzti honen eskema hori horren adierazle dela. Ekonomiak botere publikoa eta botere subiranotasun, herrien subiranotasuna baztertzen duela.